Goizeko 8 inguruan hasi dute baso azterketa 3.000 ikasleek Ipar Euskal Herrian, horitatik 150 inguru, elebidunean edo euskarari hutsean ikasiak, baina aurten ere ezingo dute azterketa euskaraz egin. Arratsalde on ikusentzuleok, jarraian eskainiko izkizuegu ikasleen testigantzak, baina gaur aktualitatea bete dugunez bestelako gai handana ere bai. Ongi etorri. Goizeko 8etan hasi dute basoa 3.000 ikasletik gora Ipar Euskal Herrian. Urtero bezala, filosofia izan dute lehen proba eta jokoan den atarteko urduritasuna nagusi da ikasleen artean. Pixka bat urduri, ikusiko lan egin dut urte osoan, eta orain da eguna. Ez bate bakarra, ikusiz inguruan dudan jendea. Estresatoa normala den bezala, baina normalki ongi pasako da, edo ez, eta ez da gabe. Ikusiko, ze ateratuko den, baina lortuko dugu. Batzuek filosofia, besteek bestelako gaien beldur, bakoitzak baditu bere indargune eta ahulguneak. Zinez zaila da ulertzea filosofia? Fisika, kimika, behar ba. Baina aurten ere ikasketak euskaraz edo elebidunean egin behar izan dituztenek ezin izan dute basoa euskaraz egin. Datozen urteetan aldatzea espero duten baldintza. Psikitxarraniz ortografian frantzisean adibidez, eta hori izaten alda arazo bat. Eta espero egun batez filosofia euskara izanen dela. Eta domaia da ezin dela euskaraz egin, haintzina doa eta aldatuko da, espero dugu. Pixka bat trabatuak izanen gira, baina ala ere entrenatu gira urte osoan, eta hala. Espero dugu urrengo urtean euskaraz pasatuko aldugura, eta gainera behar batzuk euskaraz inen dute, eta espero zuzenduak izanen dira ere bai. Azken proba, ahozko handia, ekainaren 24an izango dute, eta emaitzak Baionako besta betean, uztailaren 11an ezagutuko dituzte. Elkarretaratzea egin dute gaur Baionako subprefeturaren aitzinean pribatuko osasun langileek. Langileekin itxi zuten akordioa gobernu eta patronalak ez bete izana salatzen dute. Diaz, izenpetua zen langileen eta gu CFDT eta UNSArekin, eta normalki behar zen aurten akordio fruitua kusi ezginakin nahusiek baliatuko zela gue akordioak greba faltsuat iteko hiloan. Eta geroztik akordio inaute sekretuki eta gue avenan 33 hori kenduz. Avenan 33 horren arabera gutxieneko soldata smika baino 110 gehiago izan beharko litzateke, baina ez dute emandako hitza bete. Gaur egun garbitzaileak edo menaia iten dutenak karrera guzian smikan petik direla, ez badute primarik. Erizain laguntzaileak 25 urte lan denbora aintzin smikan azpian direla, eta erizainak smikatik 60 euro gehiago brut, ordean 140 euro gehiago bakarrik dutela. Eta hor, azkenean baginuen esperantza izenpetua zenarekin gure soldatak pixka bat iganen zirela eta duinak izanen zirela, eta azkenean jakin dugu gibelerat egin dutela. Osasun profesionalek azken urteetan egindako lanaren esfortzuari garrantzirik ez ematea salatzen dute. Covida pastu da, orain guk nahi ginuke balorizatuak izan bederen lansariarekin. Lan pisua da, gero eta gutxiago gira, eta lan hori zaila bilakatzen da, eta gero eta gehiago pisuak baitira, eta lansaririk gabe erizain gutxi sartzen da eta atxemaiten, eta orduan beti itzuldean ari gira eta ez da intzinatzen, ez da deusa intzinatzen. Halaber, pribatuan ez bezala, publikoan egoera bestelakoa da. Publikoan lantsariak urtez urte emendatzen dira, baina guri marginean adibidez 6 urte ondotik, gero beti blokatuak egoiten gira, beraz, nahiz eman zure bizia hortan beti lantsari biziki bera egoiten da. Beren aldarrikapena entzuna izan arte borrokan segituko dute. Lapurdiko arraun taldeak sasoin edo talde berria aurkeztu du berriki Donibane Loitzunen. Iazko denboraldi ederraren ostean, helburua oinak lurrean hobetzen jarraitzea da.
Uste gure helburua ez dela bortxaz igotzea edo bortxaz lehena izatea. Bai, gozatuko genukela hori lortzen bagenu, jazko emozio berdina bizitzen bagenu, noski eta horren bila joanen girela, argi eta garbi. Baina ez da ere helburu bat hilala bizi horrekin. Nahi dut, hemen iparraldean gira, berditugu bertze helburu batzu sendotu, hemen gotreneroa sendotu, taldea sendotu, ingurumena sendotu. Eta azkenean, emaitzak etorriko dira seguraski horren laguntzarekin, baina jazkoa izugarria izan da, eta uste dut presio hori jaustean arraunlarien buruan, denboraldi edera egiteko aukera izan dutela. Iaz Liga bigarren postuan bururatu zuten eta bidean 4 garaipen edo bandera erdiatsi zituzten, naiz eta kae bat edo bigarren mailan lehen urtea izan zuten. Aurten entrenatzaile berria izango dute, Joseba Fernandezek ez jarraitzea erabaki baitzuen, baina lekukoa eskarmentu handiko beste entrenatzaile batek hartu du, Orioko Jon Sanzamendik hain justu. Atzera baino aurrera begiratu nahi duena. Benetan diot, Lapurdiko proiektu honek aurtengoak hasiera ematen badio udarari pentsatuz helburua igotzea dela, akatsa handi bat izango da. Hau beste liga bada, beste urte bada, batzuk igo dira, besteak jaitsi dira, aurkariak ez dira berdinak izango, eta ezberdintasuna handi bat dago lehen urteko Lapurdi eta aurtengoan. Lehen urteko Lapurdik kriston lana egin zuen, entrenatzaileak kriston lana egin zuen, baina entrenatzailea gainera arraularia zen baita. Ni ez naiz arraularia, ni entrenatzaile bakarrik izango naiz, orduan protagonismoa Lapurdiko arraulariek hartu behar dute, eta nik uste pentsatzea igo, ez igo eta horreko gauzak alperrikako presioa dela, eta garrantzitsuena da Lapurdik bere onena ematea. Eta ni horretan nabil, nire lana hori da, eta hori egiten badugu jendeak sentituko du eta ilusioan mantenduko du. Baina gure onena ez badugu ematen, alperrikan da konparaketek egitea. Beraz, pausuz pausu, estropadaz estropada, eta guk disfrutatzen badugu, zaleak ere disfrutatuko dute eta ilusio hori hor mantenduko da. Liga igande honetan hasiko dute Pasaian eta ekainaren 30ean etxeko uretan lehiatuko dira, hemendik zorterik hoberena Lapurdiko mutilei. Baionako neskak, Baionako herriko etxean. ASB taldeko errugbilariei harrera egin die herriko kontseiluak federal bat mailako finala irabazi eta gero. Sasoi ederra eginda, azken garaipen honekin elite bira igotzea lortu dute. Bigarren mailan lehiatuko dira beraz heldu den sasoian. Duela 2 urte eta erdi maila galarazi zieten, elite batean baitziren orduan. Eta orain emeki goranzko bidean dira berriz, Jean-Michel González entrenatzailearen eta Ingrid Amigorena kapitainaren gidaritzapean. Herrikotxeak zoriondu egin ditu, eta kantuz ospatu duten eskek. Aupa zuek! Kantaldeak emanaldi berezia egin du Senperen bere bideoklip berria estreinatzeko. Aspalditik zuten buruan proiektu berria eta orain ikusi du argia Ama Euskal Herrik. Salvadorren hitzak musikatu dituzte aldi honetan Jean-Michel Bereau eta Xan Errota Beherek. Letra horiek biziki potenteak dira numetan, eta ez dira maiz olako letrak irakurtzen. Euskaldunak ainitzetan gure egoera aipatzen dugularik beti kanpoko etxai bat aipatzen dugu edo sekatzen dugu. Eta hor kasu honetan da autokritika bat. Zenta Euskaldunok egoera hortan gira, gure erruz ere bai, gure autuetan eta nonbaitan bai, egia da, etxaiak izan ditugula, etxaiak nonbaitan ditugula oraindik, baina barneko etxaiak ere bai. Eta gure ustez, gure barneko lehen etxaia da batasuna eskasa. Duela 3 urte argitaratu zuen Kalakanek azken diska, eta orain oprest ezpada ere, helduko dela diote musikariek. Behar ginuke disko berri bat atera, laster zenta azkena 2021 izan zen, eta dakizuen bezala gaur egun dena
azkardoa, eta jendeak eta produktoreak eta beti berrikuntza bat eskatzen dute. Beraz bai, aurten ez da aterako, zenta ez gira bat ere prest, baina igual helduen urtean bai, atera behar ginuke disko berri bat. Bitartean, Ama Euskal Herriz gozatzeko parada izango dugu. Guk bideoklip eder honekin bukatuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!